Nork ez du janzten bere euskal jantzia gabonetan, herriko jaietan, urtebetetze edo ezkontza batean. Txiki-txikitatik laguntzen gaituzte gure bizitzaren etapa garrantzitsuenetan. Eta bai, garaiak aldatzen dira, modak ere bai, baina esentzia hor dago, ala ezin bihurtzen diren piezetan. Euskal identitatea kristalizatzen den ikurretan. Eta pieza guzti horien atzean, artisau batzuek mantentzen dute tradizioa. Iruñeko San Francisco plazan aritzen dira Tesartu tailerreko kideak, gure gustu eta fantasiak oihalan islatzeko asmoz. Alfontso eta Idoia eskualdatzea egin ostean, Irati, Alex eta Leirek hartu zuten erreleboa, bezereo eta zale guztiei aholkuak emanez. Koloreak nola kombinatu, diseinuak ongi okeratu, edo zuzenketa batzuk egin. Gaur, nola egiten da saioan, euskal jantziko gona bat eginen dugu. Daka aldiz imaginatu dut batez zabatuko ote ditut nan nagoen neon zeharkatu nahi dut no la bide egokiak Tesartu euskal jantzien eta bordatuen tailer bat da, baita ere salmenta daukagu, eta hemen Iruña Aldezarrean 25 urte darama hemen kokatua. Hasieran Idoia eta Alfonso zeuden eta hasi ziren oihalak ehuntzen eta pixka bat joan da aldatzen edo bidea hartzen euskal jantzien eta bordatuen inguruan. Justu aurten 25 urte hemen egon ondoren, belaunaldi errelebo bat egon da, eta orain lantaldean 3 pertsona gaude, Alex, Leire eta ni Irati, eta momentuz 3 gaude hemen Tesartun. Egunero 10:00 irekitzen dugu denda, eta ordu horretarako dena txukun uzten dugu, eta lehendabizi eskariak begiratzen ditugu, webgunean, zein WhatsAppean, korreoan, eta orduan lehendabizi hori prestatu, eskariak egiten hasteko. Bai bordatuetan eta euskal jantzietan. Gehienetan etortzen direnean ez daukate ideia finko bat. Beti badaude pertsonak bere buruan jantzi bat daukatela eta antzekoren gauza bat bilatzen edo baita ere neurrira egiten. Haiek pentsatu duten gona, guk egiten aldiegu, baina hori, prinzipialki etortzen dira aholku horien bila. Azaroan eta abenduan da gehien saltzen dugun hilabeteak. Arratsaldetan oraintxe bertan nabaria da jendeak hurbiltzen ari dela, ikusteko aurten zer berri daukagun. Igual garrantzitsuena pixka bat gure kultura edo gure janzkeraren informazioa. Hemen lan egiteko behar dugu perfil bat joskintza arloan trebetasuna izatea, eta gero baita ere bordatzeko, nik hasi nintzenean ez nekien makinak erabiltzen, baina azkenean egunerokoan hori ikasten duzu makina erabiltzen bordatzeko. Eta gero bestalde baita ere izan behar duzu saltzeko pixka bat jakintza hori euskal jantzien inguruan eta gure kulturaren inguruan. Gaurkoan erabaki dugu gona bat erakustea nola egiten den, zerotik hasita, azkenean traje osoa erakusteko. Gehien bat, gona erabakitzen denean, igual atal garrantzitsuenetariko bat da, azkenan presentzia asko daukalako jantzian, eta hori aurten bilduma bat egin dugu, gutxi gora bera 90 gona inguruan, eta guztiak ezberdinak dira. Oihal konkretu batzuekin, asko kostatu zaigu eskuratzea estanpatu ezberdinak, eta beti ere kalitateko oihalak erabiliz. Gaurkoan gona bat egingo dugu. Lehendabizi garrantzitsuena oihala kuadratua egotea, moztean 2 oihal daudelako. Orduan, gona bat egiteko 2 mozketa egingo ditugu. Bi luzera izan behar dituelako gona. Orduan, neurtuko dugu
€95 zentimetro. Gonaren luzera, €95 izanen dira. Orduan, behar dugu baita ere bajoa eta zinturila egiteko 5 zentimetro goian eta beran. Orduan, €95ko bi pieza. Garrantzitsua da paraleloak ongi egitea, gero bi luzerak ongi kuadratzeko. Markatu dugu jabonzilo batekin, da tiza antzeko bat, gero urarekin edo lixatzean ezabatu egiten da. Eta orain oraizekin, moztuko dugu. Eta orain, behin badaukagu ja pieza bat, bestea tokatuko litzateke, atzekaldea eta aurrekaldea. Hau da, kotoizko sarga bat deitzen da, nahiko gramajea dauka, orduan gona pisua izanen du, baina baita ere mugimendua. Gehien bat, kotoiak, lioak erabiltzen ditugu, normalean. Ditugu gehien bat bi bezero mota. Batzuk kolore edo jantzi tradizionalak erosi nahi dituztenak, orduan joan bar gara kolore, lehen erabiltzen ziren koloretara, urdina, gorriak, inkluso granateak, baina gero beste batzuk igual nahiago dute oraingo koloreak edo modernoagoak, adibidez moreak, berdeak lehen ez direla erabiltzen, baina saiatzen gara mota guztietako gonak egiten. Eta orain ja, hau izango litzateke atzeko aldea. Eta momentuz gona honentzat, badugu ja oiala egin moztuta. Beste gona batzuk igual badituzte oial mota kombinazio ezberdinak, baina kasu honetan oial bakarra da. Ni Leire naiz eta tailereko enkargatua naiz, hemen dena brodatzen dugu eta orain gonaren bezapia brodatuko dugu. Orain garrantzitsuena da ongi kuadratzea eta behin hori eginda ja ematen diogu al start eta hasiko da brodatzen. Orduan, diseinu bakoitza egiten du bera ordenagailuan eta jartzen dugu makinan eta ja egiten du bakarrik. Baina programazioa iratik egiten du. Alex naiz eta joskintza lanak egiten ditut sartun. Eta oraintxe bertan Leirek egin duen brodatua gonan jarri behar dugu. Garrantzitsuena da oialen kolorea ariaren kolorearekin bat egitea. Azkenean ez gara bakarrik, azkenean ez gara kanpoko itxuraren aspektuaz garrantzia egiten ere barrukoa. Barroan egiten ditugun pespunteak ikusi behar dira dotore ere. Da bizi piztu makina, motorea martxan jarriz, eta gutxinaka karga pespunte bat eman dena lekuan geratzeko. Azkenean gona hauek bezeroak bere etxean parranda eta gero labadoran sartzen dut eta dena bere lekuan jarri behar da.
Bueno, abiadura, pespuntearen distantzia guztia. Makina hau bakarrik pespunte zuzen bat egiten du, baina bueno, teknika da garrantzitsuena. Hiru metroko zabalera du, orduan 3 metro baino pixka bat gehiago behar dugu gona guztia estaltzeko. Oso sinplea da, rolek hauekin pespuntearen zabalera neurtzen da, eta gero, bueno, pedalarekin abiadura regulatu aldezakegu. Nik esango nuke, ja esperientza asko duten joskinlariak buruz egiten dutela edo ja gorputzan daukatela mugimendua kontrolatua, baino bai. Niretzat garrantzitsuena da ikustea ongi nondik joaten ari naiz. Pues oraintxe bertan funtzioa estetikoa da, baino bere garaian gure aurreko emakumeak erabiltzen zuten gehienez, pues txikiak zirenetin heltzen ziren bitartean, ez, gonak bai luzatzeko edo. Pues hemen kanila aldatzen ari gara, kanila beheko aria da, azkenean makina hauek egiten duten lana da goiko aria behetik dagon ariarekin entrelazatu eta bukle bat sortu finko geratzeko oiala nahi dugun lekuan. Bueno, motorra lehen da bizi. Bai, gero ere batzuetan erabiltzen ditugu iman mota hauek, lorzak neurri berdina izateko momentu guztietan. Baina batzuetan jaboncilloarekin ja nahikoa da. Eta lortzen dugun efektua da, oialaren tolestura hau gehienetan ez dela nabaritzen, baino sombra hau edo itzal hau sortzen denean estetikoki oso polita geratzen da. Orain azkeneko zatia edo azkeneko pausuak ongi presentatzeko plantxa on bat behar dugu, baporearekin gehienez. Eta, makina hau lehendabizi beroa ematen du, baporea ematen du ere. Oraintxe bertan 80 gradutan plantxatzen ari gara. Batzuetan pasada motelak egin behar ditugu, bestela oiala brillo antzeko bat hartzen du eta ezen dugu saldu hori. Bai, hauek oiala asko dituztenez, plantxa gehiago behar dute. Pixka bat irekiak geratzen baldin badira, ongi geratzen da ere. Gauza da itzala sortzea eta efektu hori lortzea. Gona bat, normalean produktua ahalik eta azkarren ateratzeko. Badaude batzuk lan gehiago dauzkatenak. Orduan, hau igual egun batean egin ahal zen edo egun erdian, bai. Irati, ahazteien bildumaren lehenengo ona.
galduta nago baina bizirik diot nik. Batzutan asko ez Orain manikia jantziko dugu, egin dugun gonarekin, lehendabizi azpiko gona jarriko diogu. Azpiko gona hau badauka bekaldean barilla bat, baina da ongi ikusteko gona, normalean bezeroei ez diogu hau ipintzen. Ajustatuko diogu. Bai, horratzekin helduko dut, hau pertsona batentzat ez diogu jartzen, baina manikiari ipintzen aldizkiogu. Vale. Orain blusa jarriko diogu. Normalean txuriak dira, baina baita ere loredunak, beltzak eta modelo ezberdinak ditugu. Hau guainika batzuk ditu hemen petxeran eta murzielago maukak ditu, oso handiak dira. Vale. Ondoren gona. Prozesuan erakutsi duguna da. Goitik jarriko diogu. Eta garrantzitsua da, tabloi zentrala aurrekaldean ongi finkatzea. Eta gero gona hauek atzekaldean lotzen dira, zinta hauekin estutu. Eta oihala gorputz guztitik banatzen dugu. Orain ongi eutsi. Eta zintak barnetik sartuko ditugu ez ikusteko. Orain oihala ongi sakabanatu. Tabloia hemen ongi jarri. Eta orain korpiño bordatua jarriko dugu. Ez da beharrezkoa berdina izatea, baina kasu honetan aukeratu dugu lau buru berdinak jartzea. Vale. Maukak aterako ditugu hemendik. Eta beste. Vale. Korpiñoa ongi estutua egon behar da, bakoitzaren neurrira. Bueno, korpiñoa badator korsetik lehen, korpiñoa blusaren azpitik zijoan. Baina orain kanpora atera dugu eta funtzio hori betetzen du estutzea eta dena ongi gordetzea. Estuko dugu hemendik pixka bat, manikian ongi ikusteko. Bestea. Vale. Korpina behin jarrita, ja, amantala jarriko dugu. Amantala jartzen zen gona ez zinkintzeko. Orduan horregatik luzeak dira. Azkenean gonaren oihala ona zen eta hori ezausteko eta horrela amantala ipintzen zen. Azkenean asko ikusten denez, jendeak polita izatea nahi du. Eta orain jarriko dugu horrela, txukun. Horrela, beste mauka. Ez, manikian ongi ikusteko trajea, ez, jarriko dugu horrela, maukak izango balitu bezala. Eta azkenik zapia. Kasu honetan zapi gorri bat erabaki dugu jartzea, bizitasuna emateko jantziari. Eta orain korpiñoa ikusteko, barnetik sartuko ditugu puntak eta txukun sakabanatu. Eta gero gainetik jartzen aldugu tokila bat, o jakaren bat, baita ere ditugula. Eta listo. Goitik hasita badugu zapia, lehendabizi, zapi gorria. Biskosazko zapia da,
oso leuna. Ondoren azpitik badugu alkandora liozkoa, badugula bainika batzuk eta mauka handiak. Ondoren artilezko korpinoa bordatuekin, laburu batzuk ditu. Gero gona, erakutsi duguna, aztilen gona bat, baita ere bordatuekin, lorzekin, hori guztia azaldu dugula, eta azkenik amantala gainetik. Eta hau izango litzateke guztia. Tesartuk esan nahi duena da tokiko nortasuna, tokiko ehungintza, hemen bertan, Iruñeko Aldezarrean egiten ditugun produktuak. Beti ere euskal jantzien inguruan eta brodatu tailerra. Bueno, ikusi duzute zer den Tesartu, hemen Ales Leire eta Irati gaude, egunero, astelehenetik larunbatera, eta hemen itxaroten zaitu dugu. Mila esker eta ongi etorri. Zutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira. Gona bat, zerotik bukaerara. Mimo eta esfortzu askoz egindakoa, belaunaldi berrien eskuetatik eta prest estrenatzeko.